Andorra edo kalparra, ta frantsesari kendu genion, lekok nola den oilarra, azalpen hori nik asmatu den, baina ez zen horrein txarra. Herri bat amestuta intimitatean, hobetu egin daiteke errealitatean. Urteroko zita hau ez dugu kaltean, sortu nahi degunari bide ematean. Herri bat kabitzen da antzoki batean, herri bat kabitzen da antzoki batean. Zeuon lan isilari ez merituriken, hemen lan egindala, ez da zail jakiten, horregatik lasarte dago irakiten, ta kultur bizitzari segi eragiten, eta baietz lurpetik perla gehiago